Gero abairen gobernuak, hezkuntzako oposaketen inguruko erabakia asteazkenean hartu behar duela eta, hezkuntzako gehiengo sindikalak kontzentrazioak konbokatu ditu gaur bihar eta etzirako. Iruzurra, aldaketari bai! Uste dugula bek uste du LEP prozesu hau tamalgarria izan dela, negoziak eta faltzuetan ibili dela gero abairen gobernua, eta guk uste dugu irakasleen lan baldintzekin eta egoerarekin jolasean ibili direla. Eta jolastu dutela, eta jolasten ari dira, hainbat irakaslekin hilabeteak daramaztela ikasten oposizio hauetarako. Eta hori benetan izan da, pertsonekin jolastea eta ardura gabekeria. Eta egin duena izan da, ordezkaritza gutxien duen alderdiaren aldarrikapenak aurrera eraman eta bere sindikatuak aurkeztu zuen orain dela aste batzuk beraien proposamena aurrera eraman. Hor utzi dituzte kanpoan 120 lanpostu finkotu egonkortu egin behar zirenak eta azken batean egin duten izan da gehiengo sindikalaren gainetik egin. Irakasle moduan zelan sentitzen zara interina bezala horren aurre? Interina bezala, norabait esateko, ezakit herriko txosna kudeatzen aituko bagine bezala, sekula kudeatu ez deun non arten, ez da? Osea, ematen du edari gabe gelitu gala, kanbio gabe ez dakiz zer, eta ez dakigu nola atera hortik, ez? Matela, bueltak ematen, pues, iraietik. Iraietik urrian aterako zirela, urrian azaroan aterako zirela, azaroan ez dakiz zer, beti esperatu, esperatu du kriston itxaropenarekin eta pasan astean pues, kriston desilusioa. Eta pues, genituen plan guztiak alde batean utzita, gaizki, osea, emozionatzen naiz, pasatu du gaizki. Osea. Normal. Azkenean dira familia planak eta dena, eta gusten duzu baztertuta, segitzeko ikasten eta segituko dute, baino, baina bestu modu batean, txamari gabe, presori gabe, baina amorratua. Oso, baina bueno. Dena den eskatzen dut ere hemen non dagoen, keju dagoen jendea. Ze kriston jende pila dago keju eta hori hemen ikusi nahi ditugu, denak.